Niretzat garaipenak ez diek karrerak irabaztia bakarrik. Ja, da izen objektibo bat jarri duguna eta lortin duguna. Nik uste dut oso positiboa, diela egun hori esaten duen bezala oso konzentrauak, gauza askokoak, bai entrenamentuak, entrenamentutik kanporako gauza asko, eta asko hori, batez be, taldia batzeko eta ezagutzeko, baina nik uste dut motz geratu jakula. Hain positiboa izan zela, egun geisha hau luzatuko gola. Bai, izen zen bakarrik hori 4 egunez. Bai. Eta azkenin, klaro, ez gara ezagutzen, asko. Eta azten zare ezagutzen, eta batean bukatu itxen da. Azten zare justo ritmoa hartzen olo kezea, eta ja bukatu itxen da. Nik uste dut gertutasun hori positiboa dela, bai. Ze sentitzen gari etxien bezala, eta igual, saukotun dudaren bat erropakin adidez zenbat aldiz, ez dakit, garbitu olo kezea, eta esatetzu eta jadakitu gauza gehiago, gertutasun hori ekutzian hor, eta ez dakit hitz egitean elkar. Bai, eta nik uste dut asko, nire sensazioa izan da, han egon dienien erakutsi duzkoela asko, dala proiektu bat benetan bultzatzea nahi da bilena, empeño asko jartzen da bilena alde askotatik, bai laboral kutxa, bai etxe ondo, bai patrozinadore pila bat dazela hor, benetan ekipua aurrera ataratzeko, emakumeen deportia, ziklismoa benetan laguntzeko eta indartzeko. Bueno, gu justo proiektuan gabiz, orduan ez egin azterketaik, orduan pixka libria hogan den. Hori da. Ni nauko azterketa buelta dutzerakoan, baina bueno. Itxeozu pixkatik hasi lehenau, gero pixkat gehiago eta jazta. Altearako nagoen utzez ez, beti geterutu ezu gauzak, eta bai itxozu zerbait, baina isa ez ebez. Eta azkenin bukatu ezu ez dakizima papelekin, ordenagailoakin, eta maletan espazioak entzen, esertako. Nik ingenieritza mekanikoa. Nik ikast dut ingenieritza diseinu industrialana. Eta nik entrenadora personal eta nutrizion. Antolakuntza nik uste da. Antolakuntza eta gero bai azkenian, igual momentu baten itxozu ikasketa pixka gehiago edo bizikleta pixka gehiago eta azkenin saiatzia mantentzen ekilibrio bat. Nik uste dut marka hori dauela bakoitzak zein den bere objektiboak, prioridadiak eta momentu dezizibo baten zerei emonbitasun eta zerei keldu. Lentasun hori. Hori da, eta ez dakit balantze bat mantentzen saiatu eta benetan argi euki bixak nahi dozula aurrera eraman. Benetan disfrutatzozula bizikletan eta benetan hori ikastia nahi dozula, bestela. Nire esatok hau esatia edo ez da zueman eguna libre. Betik euki dut hori. Hori da, baina nik uste dut beti, ez dela inoiz arazorik egon taldean, asko errespetatzen dela eta bai, ez dakit. Ez da inoiz arazorik egon. Ez? Baina, hori, nik adidez, igual ez ikasketekin, baina bai itxe duzti modalitate bat bizikletan, oza pista, eta utzi guztio juten karrerara lo que sea, orduan. Nik uste dut ikasketekin izango zela berdina edo, incluso, errestasun gehiago jarriko zuztien. Kanpotik hori ez, nik aurreko urtean korritzen eganean, ikusten, zan pina, ezela ez, kuadrilla. Eta gero sartzen zanean, da superambiente hona eta oso guai. Nik uste dut izen dela, zima sola sortu da ez, lehen urtean, ez dakit, espero barik, ero, azkenean dano jarri du gure partetik, baina egin zen pina hori, eta aurten nik uste dut lagundu dauela, ja aurretik zegoen pina hori, ambiente hori, rollo hori, transmitiru dauela, ez dakit, danon, ez? Bai, zuen lehen autizeuko zuen hori, sartu gana berrixak, bai, nik uste dut hori zen dela. Eta azkenin bai nahi ginen hori, mantentzia, eta sartu ginean dana gazen bildur horrekin, ez gara ezagutzen, aberse moduz, eta egisa da hasiera-hasieratik oso ondo inginun, eta, ostra, izan gauzat gertauzala, eta gero mantentu dugula urte guztia, eta berra urten bai mantentzen dugu hori. Gainera nik uste dela gure alde positiboena talde bezala, ez? Bai, gure indarra, por hori da. Laguntza aldetik, dan, superresketuta eta hori, azkenean ondio, ez da denboria asko ikusteko, ez? Baina oin arte, altean egon nahi zerata eta atentzinua eta oso ondo. Guketaneakin asko ikasi dugu.
Azkenean, bueno, Tania Eukene igual bai. Nik uste dut azkenean bakoitzak izeteko moduagatik bai aportetan nagoela zehose diferentia, ez? Adibidez, justo komentau dien bi izenak, izen die Eukene eta Tania, ez? Eukenen kasuan teknikoki karrera visualizatzeko orduan lagundu dago asko nik uste dut. Eta Taniak bere izeteko moduagatik psikologikoki burua, ez dakit, Gainera hori ikasten da psikologia. Como más profundo, asko laguntzen da, eta Tania teukenen bezala beste edo zeinek, badibidez usoak, ez dakit triatloi partetik dator, eta euki dago bere esperientzia badauko, eta beste deporte batzutako esperientzia hori, ez dakit, azkenean dana positiboa, danak batzen dago. Nik uste dut neri dana, bakoitzak zehozen. Azkenetako dana berrixa da, orduan, esatozten gauza bakoitza, neri lagun ditxoz, netako danak. Egixa da. Asi. Taldean nik positiboa esango neuke, eta asko hasieran komentatu duena, ez? Talde giro horrek, nik uste dut edozein gauza txikik induzkula dano irabazi bat bezala, ez? Izendalako talde giro horregatik, laguntza danagatik, espero etzalako, inoz ez talako jarri meta bezala, hau irabazi biozu, hor resultau hau. Eta nik parte hortatik oso positibo, zelan lortu dan eta zer lortu dan, eta gero ni pertsonalki bai, igual, garaipen bezala ez, baina nire objektibo txikixai begira positibo. Hartuta kontuan, hori, ikasketak ingenieritza bat eta lehengo urtea dela eta salto handitxa dela, nik positibo bezala baloratzen dut, asko ikasi dut, hasi que... Nik adibidez bat aldian pixkat esan dagoena, nik uste dut, igual guk ez ginen norberak igual etzan irabazten, baina irabazten mazaben taldeki batek jasan, vamos, ekipo guztixa soratuta. Osa, danok, posten ginen, de hecho negarrez azten ginen, gara super emotibago, baina, nik uste dut, grupo bezala itxen ginen, ber, lortzen dugun, danon artien zerbait erute aurrera, eta hori izan gure helburu nausixena. Eta gero pertsonalki, ni hasi nintzen lezinuak inta dana, eta urtean zihar baukidot evoluzio bat, eta, ostras, bukatu nauen Espainiako buelta. Orduan esaten ostra, hasieran nauen espero horraltzia, kompetitzia, eta gainera bukatzia. Orduan, pertsonalki bebai, positiboa izen da. Bai! Egisa da, askotan komentau izan dela, marean naranja esaten da, baina kaminuan larroxa ikusten da asko, laboralkutxan maiota asko ikusten da, así que... Geixau incluso. Así que horbe badau... Bai, afizio aldetik igual ikusten duzu karreratan eta geixau, mutien karretara juten diela esateagatik kolore naranjakin, baina errepidetan egunean zihar bizikletan ikusten duzu geixau laboraleko arropakin, osake. Positibo. Itzulixa. Baina ere arte, bai. Azkinen politxa da, ez? Joder, bertan, etxekua. hori da. Eta por fin nesken gaitzen dara, emakumezkoa. Netako da, en plan, ostras, baina, jude manitzen, izango zan, super esperientzia, ikuste dut, politxa. Danak guzteko jauna uste bizitzia. Bai, da super berezia, gainera ikuste duzu hor, da ez dela, errepidetan, ezautu zuen jendia, ezautu itxetzu zuri, animatzatzu beha, askoz begeixa bazken izanelako bertakoa, eta joe, igual ikusten zinun lehen telebistan, eta ointzaz zu barruan. Orduan da, Ez que niretzat garaipenak ez diek karrerak irabaztia bakarrik. Ja, alda izen, objektibo bat, jarri duguna eta lortin duguna.